Eguerdion, Joseba, nola bizi gara gizona? Beitu, gaur oso egun polita den niretzat, eta oso unkigarria, Gada, otsailaren 5 Santa Agata eguna, Agate deuna. Eta oso egun berezia da euskal kulturan gainera. Eta horregatik etorri gara Goikoetxe baserrira, Isusia osoan Laudion, Horretaz hitz egiteko apur bat. Badakizu gainera Santa Agata bizperan abesten dela, Atzo abestu genuen, igandean, gu horregatik daukago abotza apur bat ukituta. Baserritar guztie dakite, egun hauetan naturazten dela pizten. Azten dira zuaitzak loreak botatzen, txoriak, bikoteka azten dira, eta nola baitere bada esnatzeko lurra. Bagaude lurra kolpatzen eta esnatu behar dugu, Ja, martxan ipiniko delako. Horretarako baditugu aspaldiko referentzia batzu, ze hau kristautasuna baino lehenagotik ere badatorkigu, Eta erromatarren garaian eta horrela baziren antzeko jai batzuk egite ziren egun hauetan, eta badakigu animalia larru batzuekin jantzita ateratzen zirela gazteak, mutilak ateratzen zirela, eta kolpatzen zutela lurra, odola bota eta dena. Hori egiten zen dena, esnatzeko eta suposatzeko udaberrian udan eta horrela oparotasuna izateko, gozearekin amaitzeko, nola baita esateko. Hor produzita bergenuen. Gure kulturan ere, otsailaren 2 eta Europasoan, bestalde, egun hauetan esnatzen zen hartza. Eta lurretik hor desagertuta zegoen, ez dakit inframunduan zegoen, esnatu egiten zen eta guregan atortzen zen. Hori bera daukago Amerikara joan da, hori marmotaren eguna, guztiok ezagutzen duguna, esnatu egiten dela, egun horretan ere bada, gauza bera da, azken finean. Eta horregatik, kristautasunak ere ordezkatu zuen, emakume batekin. Normalean emakume beti geratzen dira bigarren planu batean, Baina Santa Agata hartu zuten gainera, eta bada, kristauen historian lehenengo martiria. Hil egin zen, bere erlijioaren alde egite zutelako. Egin zizkioten tortura batzuk, Bularrak ere moztu egin zizkioten. Baina atzean dagoena natura da, eta hori da dakiguna. Eta gero bestaldera ipatu du mutilena, ze jai hau izan da beti mutilena. Mutiletan sartu, deitzen zen euskeraz ere, Bazen ume izatetik nagusi izatera pasatzen zen zer hau. Egun honetan, abestu egiten zen, etxez, ondo dakigun bezala. Eta batze zen, jendeak ematen zizkien jaki batzu, arrautza, txorizoak eta horrela merendatzeko, eta diru apur bat. Eta diru horrekin erosten zen ardoa. Gero egiten zuten merienda bat guztion artean, eta egun horretan jadaten zuten ardoa. Lehenago mutiko txikia zirelako, baina baziren nagusi apur bat. Hortik aurrera azten ziren fraka luzea janzten, eta azten ziren auzolanetan parte hartzen, nolabaiteko erabakietan ere parte hartzen. Bada errito bat, de entrada en la juventud, nolabait esateko, Eta horregatik gero, denborarekin ere, nahastu egin zen soldadutzara edo ejerzituan edo armadarekin zijoa zen gazteekin, Eta bazen kintoen jaiare aipatzen da leku batzuetan, dirua batzen zen, soldadutza egitera eman zutelako. Eta jaten ziren baserriz baserri. 14 normalean antolatzen ziren, eta beti bazegoen gizonzar deitzen zen bat. Eta hori zen ardura gehien zuena, zaharra zena, eta markatzen zuena, agintzen zuena nolabait esateko. Eta lehenengo gauza horbiltzen ziren etxera, eta galdetzen zuten. Badago gaizorik, errezatu edo abestu egin behar dugu, zer egin behar dugu. Eta etxekoak erabakitzen zuen, Orain abesten duguna normalean esaten da, intzaldu daiguna gate deuna, Hori sortu zuen Baristo Guztizak Irikinok, 20. mendearen hasieran sortu zuen, eta hizkuntzari ere ematen dio horrelako ukitu bintaz bat, ematen du erdi aroko izkera dela, Inoz entzun erditugu nitzak eta horrela, eman nahi zion tradizio hori, Eta bitxia da, klaro, mendeetan zehar pasatu izan dugu tradizio bat. Niretzat ere, gaur egun 21. mendean, bada flipantea, eta hau ezin dugu galdu, benetan. Hau da gure arima, egun puntu bat markatzen duena, ez dugu Santa Agadan edo horrela sinisten, ez badugu nahi. Baina bai naturan sinistu behar dugu, gu naturaren parte garelako, gu hori gara azken finean, eta fijatu bargara nola pizten den. Baserritarrek ondo dakiten hori, Nola esnatzen den egun hauetatik aurrera, ordu kopuru gehiago dagoelako. Hori da Santa Agata, hori da gure kultura eta hori da gure herria. Ni naiz Laudioko Los Arlotes taldeko kidea, eta beti abestu izan dugu. Arlote badakizu zer zanea duen, ganora gutxiko pertsona. Eta benetan horrelakoa gara.